Apirilan 27 bizipoza jaialdia Hernanin egitea ohore bat da. Ez da jaialdia bakarrik, jaialdia bada emaitza bat, urte osoan zehar egiten den lanaren emaitza bat, ez? Eta jaialdi hori aprobetxatu dezagun bizipoza transmititzeko herritar guztiri, eta atez ere aldarrikapenez betetzeko kaleak eta indar hartzeko urte osoan zehar lanean jarraitzeko. Guretzat oso garrantzitsua da horrelako bizipoza festan parte hartzea, Pausoka elkartetik eta Superatxe elkartetik ohorea da, Hernanin, gure herrian, horrelako jai bat antolatzea, eta gure errealitatea ezagutzeaz gain, hernaniar guztiekin eta gerturatzen diren guztiekin ospatu ahal izateko festa inklusio batean. Superatxe elkartetik eta Pausoka elkartetik oso pozik gaudela, festa honen ardura hartzeaz eta festa honetan lan egiteaz. Bueno, bizipoza jaiaren helburu nagusia, bizipozaren eta elkarteetako helburu berdina izango da, denona eta denontzat beharko luken Euskal Herri inklusiboa eraikitzea euskeratik eta euskaraz. Eta hori, nola ez, jai giroan, jarrera baikor batekin, elkarteek egunerokoan erakusten diguten moduan. Hori da, eta bizipoza jaian oinarri bizipoza izango da, baina hernaniarroi ere aukera eman zaigu, nolabait jai ere gure egiteko. Eta egia da, bai eragile, kultur eragileen artetik eta bai talde ezberdinen artetik jasotako emaitza oso positiboa izan dela, eta denon artean, bai elkarte protagonismo emanez eta bai hernaniarrok parte hartuz, jai borobila osatuko dugula. Eta dagoeneko esan dezakegu, jaialdia apirilaren 27an izango dela hementxe, Hernanin.